Bezala, orain hementzen ditugu talde kirolean aritutako oraindik aritzen diren kirolariak eta ezkerretik eskuinera aurkeztu ingo izkitzuet, Amets Urruka, txirrindularia, Koikili Lertxundi, futbolaria. Borrokalaria ere izan zinen zu, ez? Aurretik. Eta bana, zapur bat. Eta Matxalen Ziarsolo, Eskualoiko jokalari historikoa, bera-berako kapitaina izana, Aitor Manterola, Berriako kazetaria, Armaila aldizkaria, euskera, soilik euskeraz, ez? Euskeraz soilik kirol informazioa emateko sortu den aldizkarietako, aurpegietako, bultzatzailetako bat, eta Asier Riesgo, Eibarko, Realeko, Osasunako, baina gaur egun Eibarko atezaina. Arratsaldeon eta ongi etorri denoi. Koikili, baldago talde kirolean aritu... Bueno, berdintzait. Matxalen berdintzait. Da, kontua da, pixka bat. Kutxoa jentia barritiko, serio abizamen euskara kulture. Euskararekiko kezka, euskararen inguruko kezka badago talde kirola egin duzuen euskaldunen artean? Nik esango neuke baietz, azkenien, neure kasue adibidez hori da, beti izan izen dut, batzuk badakie, ja aplastada naz eta errepikatuko dut, baina justo taldeko kirolean, futbolien, egite da zehan duzun bezala, borrokatik ere pasau nintzela, bera ezagutzen du nahiko ondo kirol bakarkako kirola eta zer realidade dago hort, zer esfortzu inbida, dana inbar daurie, prozesu guztia, goiti bera, eta inkluso sare sozialetan bebai eurek egon biderrorez ganean. Geurean, errezago da, ez agian egin behar duzun esfortzu, baukiteko jentea zure inguruan, hainbat zerbitzu emoteko eta zu zentratzeko bakarrik zeurean, baina horren barruen euskarak badeko bere tokia eta guretzako geure kezka, ez? Neure barruen adibidez zer, Elena aipatu duzu ardurarena eta ez? Etzako futbolean zer egiteko ardura sortu eta zan bi momentutat, bat Gipuzkoan, behasainen egon nintzen olgetan, Asier bezala jokalari asko gongo diren, baina egia esan Asierrek eta bizok ondo ezagutzen dugu Euskal Herriko egoera, zentzu horretan Euskal taldeetakoa, zen nibe egon dana Osasunan, Nafarroan, Gipuzkoan, Bizkaian, Araban, ez dakita zer egon da, ni bai, aurreran hasi nintzen, bakarri faltetzen jata iparraldean jolazti ez, baina, han behasainen egon nintzela, ikusten eban, zelan, eta uste dut Gipuzkoako errealidadearen, badibide politia izan lehikela, zelan nahiz eta gorenengo taldien, azken batean erreferentzia dela eta lehen gaztiek, esaten gendunen gaztiek igual azten direla, pasetan dela errebeldia garai batera eta gaztelerara pasatzen darela eta gero heldutasun agaz barriro pasatzen direla, gaztiek dauzu goikuei begire, eta nolan hasi dozu hitzaldia, goikoen oizko hizkuntza gaztelera bada, eurentzako prestigiozko hizkuntza kirol horretan hori da eta kopia ingure dabe, porque es lo que mola, edo esaten zen duena, ez? Eta behar zainoan hori pasetan zan egin baten, ez? Kuriosoa zan, ze jokalari internatzaile, jokalari batzuen arteko komunikazioa euskera izaten zan normala danez, Gipuzkoan askoz gehiago bizi da euskeraz beste herrialde batzuetan baino, eta horrek ere bere izpilu edeko taldeko kiroletan, eta aipatu dozuen zeuen bizi moduen bebai, ezta? Bai, menua emateko garaien, nahiz eta entrenatzaile aldegikoa izan, baserritarra kriston problemateukin gazteleraz egiteko, erosoago sentitzen zen gazteleraz menua emoten, nahiz eta guztiok ezagutu euskera, euskeraz baino, ez? Imaginatzen dut, mendiren kasue beste rollo bada, azkenean hor dago jentie ez dagoena ulertzen bere, ez da? Baina kasu horretan danok ulertzen gendun, ez? Eta gainera gure arteko jokalari askoen artean gehiago egiten gendun euskeraz, gazteleraz baino. Baina, esaten dutena, ez? Menua emoterako garaien, gazteleraz, ez? Berez, deitzen zauen, zizena zan pokito, entrenatzaileari, eta kurioso esan, zenbat bider erabiltzen zaben muletila hori pokitona, baten eza oskula, batxarla baten, bueno, chavales, hoy la presión vamos a presionar un poquito bastante poco.
eta gara, imaginizu, zelan gelitu ginen hor, barri baten, barkatu askotan ibiltzen ginen, pokitoak zenbatzen bai, txarla bat, partidu batera urte baino lehena, gu pokitoak zenbatzen eta bueno, horri zen bat, ostia, ze arraro, eta gainera hemen oso baldintza honak emoten dire, inkluso danontzako menuek, problema barik euskaraz emoteko, baina prestigio arazoen gaitik, prestigiozko hizkuntza gaztelera dalako, kirol hori transmititu behar duten pertsonek jasotzen duten kirol irakaskuntza gazteleraz dalako, eta nik uste hor problema handi bat dagoela, eta azkenean ardura guztiona da, baina egia da entrenatzailearen edo hezitzailearen papela, erreferentzialtasunaren aldetik dela itzela, orduan horrek eragin handi edeko, orduan badeko zu pertsona bat euskaraz hobeto manejatzen dana, baina kirol hori transmititzerako garaian eroso hau sentitzen dana gazteleraz nahiz eta kriston hostizak emon eiztegiari, arazo badau irakaskuntzaren aldetik, bueno, haure konponduko dire, ezta? Gero beharren adibide izan zen atletiken bertan. Ja, han bertan egon da, Nafar bat, Gipuzkoar bat, Bizkaitar bat, Arabar bat, ez? Eta egon ginen hor gozari eta gero, berbetan, eta argazki esan, edozen kuadriatan pasau leikena, pertsona bat, Naparra, ezekien euskeraz, Gipuzkoarrak sekizien eta egiten zaben euskeraz gehiago gazteleraz baino, ni egiten abana euskeraz gehiago gazteleraz baino, baina Gipuzkoarra baino gaztelera gehiago erabiltzen nebana, eta Arabarra ikasten zagoena, ikastolan ikasitakoa, euskera oso gitxi erabiltzen baina ulertze bana, eta bueno, konbertazioan hasi ginen hor, eta logikamente, errespetatzearen esekizena dana gazteleraz, eta ohitura aldetik. Eta alako baten, Gipuzkoarra eta Bizok hasi ginen berbetan, eta pasau ginen gaztelerara, geure kodigoa olako, azalako, kodea, ohitura, beste bizek, entzuten, claro, Nafarrak esango zen, jode, estos que cojones dira, no? Ze demoniño esango da, bez? 2 minutu pasauta, gu konturatu ginen, begiratu ditzaben berai, eta esan, ostras, perdona, tal, jode, que nos hemos... Eta berak esan zauen gauza bat, errespetua lehen aipatu duzue. Oye, chavales, que yo ya sé que vosotros normalmente habléis en euskera, ya sé que estáis hablando de este tema, porque llevamos 10 minutos aquí hablando del tema, os habéis pasado, por mí no os paséis al castellano. O sea, lexinoa modu baten, errespetuaren lexinoa berak emon sosku, eta esan nuen, ostras, jode, egoera honetan, dagoela tipo bat, ez dagoena ulertzen, berak errespetatzen gaitugu, eta berak esatean, bueno, pues oye, si os alargáis mucho, pues me traducís, hace alguno de traductor simultáneo y punto, es. Eta orduan esan eban, ostras, leike, bi hizkuntzak aldire elkar bizi, ez, eta apurtxo bat hortik etorriatan ardura hori, ez, aipatu dozuna, eta bueno, hortik aurrera, ikusten da, kirolari pilo bat, ardura hori daukiela, eta edo dokogula, eta saiatzen garela euskarari zirrikituak zabaltzen, naiz eta batzutan oztopo horiekin aurkitu, ez, inkluso profil, ez dakit, desegokizena ero, dekien pertsonakin euskara badeko bere lekue, baina oso importantea da errespetua, eta futbol talde baten, taldeko kiroletan errespetua hainbestekoa da, hori ere errespetatzen dela. Eta gite, azierrek komentauko dago, edo igual ametxek berak jolastu da belako kanpotarpio bategaz, eta seguramente euskara bere presentzia egin dago, ezta? Baina errespetua fundamentala da, bi aldetatik, eta ero norbaite planteatzea esan zu. Adibidez, zuke euskara ezagutzen duzu, adibidez, Arabarra kasu horretan, ez? Atletikeko, nik segaitik Arabarrari ez totxatingo euskeraz, berak ulertzen bada. Ni euskeraz bera itearren ez nabil berai behartzen, niri euskeraz erantzuten. Ni bebai badaki gazteleraz, bera hobeto manejetan bada gazteleraz, baina daiela gazteleraz. Baina nik horregaitik ez naz segaiti paso behar gaztelerar edo pasauko naz, igual oso elebidunen azelako, baina nik erabakitzen dut, ez dakit, hori ondinon zabaltzeke dago eta uste dut zuzionez baldintza hona dauzela. Igual pixka sartu digute ere, ez dakit, txikitatik edo edukazio txarra dela, ez? Osea, errespetu eta edukazio txarra eta ez direla berdina, ez? Errespetu handiago bestearekiko, baina gurekiko nork errespetatzen daitugu. Guk ez badugu urrats hori emoten eurek ez da bemongo, orduan. Uste dut oin baldintza honetan gauzela horretarako, uste dut, Hortan, zeue gainera, Matxalen eta zeu eta bar, orain kirol kudaketaz lotutako enpresaekin eta zabiltzate lanian eta bar. Eta orduan hor, ekimenak, hitzaldiak eta egiten den guztiak gutxi da, ez nolabait ere laguntzeko, ez? Horretan, ez, bide honetan. Matxalen, Bai, azkenian nik uste dute hitzaldiak balio da bela,
garrantzitsuak dira zela, baina... Tailerrak eskoletan. Bai, oindala gitxi esan dutzat, onginean aste artian bebai eskola batian ez, eta hori nahi zeban ikustia zelan, kirolariak izan dakuak, referente izan dakuak, euskara erabiltzen zebela beran kirola eitxerakuan, ez? Guke bera-beran egia esan, danetatik eukidu, bai euskaldun asko egon gara, erdaldunak egon diaz eta estrangeruak bai egon diaz. Baina Reyes Carreres egon zan garaian gehien bat berak euskaraz hitz egiten zebala bai, euskara beti egon da presente. Osea, hizkuntzetako bat izan da, aldagelako hizkuntzetako bat izan da. Egia da, depende zeinekin juntatzen zaran eta ze momentutan, eta bestuarioetan bai momentu guztiak ez dia onak eta humoriak ez dia beti onak, batzutan norbait molestatu alda, igual ez dotzulak ulertzen, esan aldotzu, ez dotzu ulertzen aldatu hizkuntzaz, ez? Baina bai sortu dira dinamikak, pertsona, azkenean ere euskara erabiltzen dozunean zuhitzen bazara pertsona batekin euskaraz berbaitzen, zure joera pertsona horrekin beti euskaraz eitxia da, ez? Eta talde barruan bardina pasau jako, orduan bain izan dugu batekin euskeraz, besteakin erderaz, eta besteakin behar bada inglesez, ez? Eta, ondo ez da norbaitek ez bada ulertzen, aldatzen dozu hizkuntzaz, eta, ez da inoiz izan arazo bat, eta esperientzia da kanpotik etorri diazenak bai, amaitxu da bela ikusten hizkuntza bat dakagula, erabiltzen dugula, eta, saiatu dia alde batetik hizkuntza hori ikasten bai. Eta hitz batzuk ikasten, eta, erabiltzen. Eta gertatze alda adibidez gazte mailetan, taldekako kiroletan, ez? Orain nahi geha saskibaloia, futbola, txemaitza... Gazte mailetan euskeraz aritzeko joera, eta gero senior mailetara eta igotzen diren aurrian edo gora joatzen den gutxiago, presentzia euskera talde kirolean. Hori ez da gertatzen ere? Galdetzen dizuet. Nik nire esperientzia hola realian txikitatik egon naizela 10 urtetik, 11 urtetik junintzala realera, beti mantentu izan dut berdina, ez batzukin euskeraz, batzukin erderaz, baina gehien bat euskeraz, ez? Realian 10 urtetik junaiz kadetia, juvenilak, gero sansera eta gero realera pasan nintzanetik, nik uste nahiko antzekoa izan dela euskeraren erabilera antzekoa izan da. Ez batzukin bai, baina orokorrian euskera hitz egiten nuen. Eta gero realian egia esan alde hortatik pixkat nik uste desberdina dela, ez? Aldetiken ere bai igual, ez? Baina adibidez Eibarren eta Osasunen ere esperientzia realian etxeko jende asko egonda euskera asko erabiltzen zen. Osea, egunerokotasunean guk asko erabiltzen genuen. Osea, asko geunden ere bai, eta igual gure eguneroko lagunekin hitz egiten genuen ere bai euskera zen. Orduan, nik uste dut alde hortatik pixkat desberdina zala. Oain adibidez hemen, adibidez koikilik esan duna, nafar batek igual ulertzen du errespeto hori eta euki behar dezula pixkat, euskarak euskan zailtasunakin eta pixkat hitz egiterak orduan eta jende askok jartzen ditun zailtasunak, esan, adibidez realian hori esan pasatzen, eta hemen adibidez Eibarren, nik ohiturak igual baten batzukin euskaraz hitz egiteko, eta Gonzalo Escalantek igual esaten dite, pelotudo, habla español, tal. Pixkat bazilatzen bezala, baina soltatzen dizu, ez? Eta halako bromak eta egiten dizkigute. Gero guk azkenean jarraitzen dugu, eta hemen Eibarren ez daude euskaldun gutxi gaude, baina egia da gero egunerokotasunean bai fisioak, bai utileruak, euskara hitz egiten dute. Orduan guk euskara hitz egiten dugunak badakago ohiturari beraiekin hitz egiteko. Aitor Berriako kazetaria da, lehen aipatu dugu Armaila aldizkariako sortzaileetako bat, eta futbol entrenatzaile ere bai. Aitor, eta konta iguzu zu zer realitate entrenatzaile bezala, geokomunikabidei buruz hitz egingo dugu, hor ere erronkalatza dagoelako egiteko, baina... Entrenatzaile bezala, ni Zumaiarra izan da urte gehiago egin ditut kanpoan entrenatzen, ez? Probintzian. Eta asko da herriaren araberakoa, ez? Depende ze herrita joaten zeran entrenatzera, herri horretako egoera soziolinguistikoa berea du, propioa du, eta horren arabera aurkitzen zera talde batekin,
euskaldunak dira, euskaldunak izan arren arte hitz egiten dute, ez? Eta lehen honga komentatzen hitzaldia hasi horretikan, goen dela 3 bat urte Donostin, Santo Tomas Liseoa ikastolak, dauzka futboleko taldeak. Eta jokalari guztiak ziran ikastolako ikasleak. 24 edo ez da izan mazian. Denak euskaldunak, hitz bat bera ere, behan artean, ez zuten euskeraz egiten. Eta nire txinitzen, da hasi ginen entrenatzen, da hauta beste, eta nik dena euskeraz, da dena euskeraz, eta behaiek ez zuten ezer esaten. Eta behin galdetu eginean, zuek, danak euskaldunak izan da ikastolako zeak eta zeatik erderaz, joera eta erantzunare gazteleraz. Esto es Donosti. Eta ni sumai batetik joan da, ez dakit, ja agian gugera getoa, ez? Euskaldunak, euskal herrietan bizigeanak, herri txikitan bizigeanak, ze pentsatu eman zian, da, esaten nuen, jode, ni ohituta, Zumaian, inguruan Zarautza, Getari, Azpeiti, Askoiti, euskeran arnazgunietan, ez? Bueno, behitzat ez zuten esan San Sebastián, ez? Bueno, hori da, ez hori nik Donosti esan nien da, ja, ez, da orduan, pixkat pentsa, esan nuen, hemen badago errealidade bat, ziaro erdalduna dana, ez? Beste kasu bat, Legazpirare tokatu ditzaidan behin joatea entrenatzea, eta han ere, euskeran presentzia eskaza, behan artean. Nik beti euskeraz eta hitz egiten da zea, eta gero temporada bukatu zanean, esan zin jokalari batek, eta bere gurasoak eta ardaldunak, eta esan zin, Etor, eskarrik asko, zuregatikan soltatu naiz euskeraz hitz egitea. Esan zin. Orduan hor, kasu egiten ez dakit, norbean ardurak, entrenatzaileak, entrenatzailean figura, herri txikitako klubetan da, ez? Azkenean entrenatzailea da hor pixka liderra, izan beharko lukena, ez? Orduan, bakit, futbola entrenatzia nahiko ardura bada, talde bat eramatea nahiko ardura bada, gainetikan, hizkuntzaren ardura ere, geure gain hartu behar, ez? Baina nik uste badako ardura bat, eta bide bat markatu beharra, ez? Nik Aitor, markatu, baina esan duzula entrenatzaileana, justo nator Astrabuduatik, bertako klubetik, Astrabuduako entrenatzaile batzukaz, eta betiko neskak klubeko entrenatzaileekaz, horrebili gara inkesta bat betetzen honi inguruen eta ardurarena egize da, asko lan indugu orain arte horrekin entrenatzaileari nolabait ere egon garen klubetan eurek aukeratu kluba 20 talde dauz eta 10 daukie perfil egokia entrenatzaileen aldetik eta hor aukera dago, ez? Naiz eta eurek normalien dana gaztelera zein badakie eta kasu hori jokalarien esan duzuna, baina igual entrenatzaile egin, ez? Baina saman larra hundia da gaur egun, ni konturatu naz entrenatzaileari ustearena, naiz eta eragina kristona izan. Ze askok hori lehen aipatu bazen arrazoien gaitik, kostau egiten jake urratxo hori emoti, ez dauki autoestimarik, ikasi dutena gazteleraz ikasi daure, ohitura deki hori erakusteko gazteleraz. Orduan igual zuzenketa batzuk eta barreiteko ariketa martxan dagoela, baina saio guztia eroateko ez. Hala ere, gero denborakin bebai, konturatzen gara, hori egize da oso importantea dela, baina adibidez, kasu bat emango du, Lesamako kasu bat, bi entrenatzaile, bi neska, txikitxoak, Benjaminak eta Lebinak eroaten, dana euskeraz, eta enkanbi umeen artean, joera, emotearren datu bat, euneko 40ko presentzia bakarri dago jokalarien artean. Eragina badeko, baina ezin bestekoa. Orduan, zelan egiten duzu jokalarien artean adibidez presentzia hori areagotzeko. Edo zelan egiten duzu, ez da bakarrik ze presentzia dagoen, zer egiten duen talde zuzendaritzan entrenatzaileak bakarrik. Ze euskarak dekoz beste momentu batzu, beste entrenatzaile eta jokalarien artean badago ere feedback bat. Orduan, dinozuna zu, nik egiten dutxute euskeraz, badaki dalako, ulertzen duzulako, agian zuk egiten duztezu gazteleraz, ezta? Baina euskara presentzia deko, behintzet preste egiteko pertsonak hori argi badeko, ezta? Orduan dauz hor hiru barruan, eta gero ez da bakarri barrua, dago, zuzendaritza gehi partido egunetan gurasoak zabaldu egiten da. Orduan ikustu eta ardura danok hartu behar dugula, eta holako hitzaldiak ondo dut oso horretarako, baina gero barrura begira, osain barri gauza batzu barrura begire, baina baita ere kanpora begira, eta horretara adibidez, azken urtien konturatu naz, inpaktu handia dekola, eta komunikabideak azdeko zer ikusia, kapaz bagara,
egiten diren futbol, saski, taldeko kirol, eskubaloia ezberdinen zuzeneko retransmisioak euskeraz. Azkenean hori, saskibaloian gertatzen da, lehen aipatu du Helenak, futbola tamalez bigarren B mailan bakarrik entzuten dugu euskeraz. Eta lehenengo mailan egoten zen, bigarren maila bebai, ez da, geure txikerragoa ginela eta saskibaloian adibidez da, kirol bakarra gainera, inglesa asko dagoela eta ez dago euskaldunik eta euskeraz egiten da, eta euskeraz deko giztegia, esekidura, ez da gize, bakize, dinosu termino batzu, dinosu hori zostira izango da, baina, gero azkenean, hartzen duzu, eta hori oso importantea da ere. Igual ez da egon behar ETB hor, kirol lemankizunak emoten ez, baina klubek konturatzen badira, adibidez aurrekin, zapatu guztietan partidu pilo bat. Gukin dugu praktika hori, eta gainera jolasa edo pizkat bideratuz, kodeena, ni eiteko prest, beste batzu bakarri dauzen entzuteko prest, baina behintzat eitzeko prest dauzenari joemon pista bat, ez ebeteko hor galdetzen, bakizu euskeraz, ez dakizu, bestela sepaseko da, asko gea, gurasuekin bardin, ez? Baina emankizuna emoten bada euskeraz, eta hoitzen azten bada usteot impactua komunidade osoan gelditzen dela, eta errezago izango da, adibidez Aimar talde horietako entrenatzaileak ikusten bada, geroz eta normalagoa da kirol hori euskeraz entzutea, bizitzea eta gozatzea, dana jungo da harina hau, ez da hor, komunikabideak edo komunikazio ekintzek badute usteot urratsak azkar emoteko, ez da gizan esan, boterea handia, baina, egin behar da. Denen implikazioa behar da garbi dago. Amets, nik jakineko nuke pixkat txirrendula izan zure esperientzia gai honen inguruan zein izan dan, kontuan izan da Frantziako turran izan zarela, han Pirineo aldetan miliak euskaldun elkartzen direla urtero, en fin, zein izan da bizi izan duzun pixka bat? Bueno, zorizionez talde desberdin askotan honaz, eta danetarik egon da, ez? Eta zorizionez hori, nire bizitza guztian zira daukiri euskari erabili alizeteko. Egia da, segun zeinak hau esan, gehiago erabili zinkela eta segun zeinak gitxiago. Baina pasau nintzen adibidez Ego Afrikako taldea zan, baina ni eta beste bitxetun nahiliengo zan euskaldunek, eta orduan gu hiruron artien euskaraz egite genuen. Eta egize da bebai, kontuan eukidea zein zuzentzen zaren, ez? Azken talde guztixari berretan basaiz, inglesa erabiliko duzu, italiera, txirrundularitzan batez behar gaur egun erabiltzen di inglesa, italiera, frantzesa pixkat, baina egize da euskaldunek tartien dauzen, da txirrundularitzan asko dauz, talde guztietan ziar, gure artien asko erabilitzen dela, ez? Eta kurioso izan lehike hori. Barlo golen Ego Afrikako talde izan da erabiltzen duen, geure artien bintzal izan da. Gero pixka kurioso igual, Euskaltelen, emoten da dana bertoko eginala eta erabili bizala asko erabiltzen zen, baina ekixen jente askoak ezean erabiltzen, eta orduen modu pixka nahaztut egon zen, euskari eta erderia. Eta geroko taldietan be, kajaduralen atzerritarra bebau esan, erdaldunak, orduen danetik erabiltzen zen, baina zuzendariekin eta euskaldun txerdunaren artean asko erabiltzen dugu, ez? Eta azken gurtien behorikan, Australia da, baina bertoko auxiliar asko, zuzendarixek eta gure artien, erabilitzen da. Orduen, igual da, bakoitzan predispozizioa eta bestiena, eta nik egitea asko bitzi izen dutzen, eta aldotenien neu erosua sentitzen az, da saiatzen az euskaraz egiten, da besti bebai. Eta ez da betxartzat hartzen, nik horatzen az Ego Afrikarrak bebai eta Australiarrak da galdetu itxosten, da zelan esaten da, da pixkanak eurepe eta barra itxegen, igual telefonoz azten nintzen ni berroetan, da, zer ulertzen albotik, bai. Baina, azkenien ondo euleikela, hizkuntza desberdin asko, baina ondo erabiltzen mozu, ez daukezetan txarto sentidu. Eurek azte zirenien, sarritzen ingeles ez, Australiako esakerakin niben izen segin interatzen. Baina, barretxu batein da segi, eta eurepa bardin, ez? Pixkada zelan erabiltzen duzun da, intentzio honakin erabilizkero erabilikela. Egizia beti bierlozule beste bat erabilializeteko, baina aukeri badago. Aitor, nola sortzen da pixkatar maila aldizkaria aurrera ateratzeko idea, nola, nahiko
aitzindari esan dezakegu, ze komunikabidena da beste erronka latza, azkenean informazio euskera soilean utxean, Euskadi irratian, Euskal Telebistan berrian, garan oso presentzia txikiarekin. Orduan, nola animatzen zarete, nola sortzen da? Ze harrera izan du, pozik altzaudete? Bueno, sortzen da, gehien bat, utzune bat ikusten degulako, euskerazko komunikabideen munduan, kirolak daukan presentzi txikia edo urria, ez? Hortik hasten geha pixkat lantzen, ez? Buruari buelta batzuk ematen, eta euskerak ere, lehen esan dezuna, ez? Harreran ondo esan dezun bezala, kirolak Euskal Herrian mugitzen duen zale pilakin, kirolari pilakin, daukan indarrakin, gizartean daukan presentzia hain da hundia, euskara gaur egun hor egon behar du. Gure ustez hor egon behar du. Eta hor badago irakurle potentziala handi bat, edo egon daiteke, gure ustez, euskarara gerturatu daitekena kirolaren bidez, ez? Eta horren pixkat, bi adarroiek lotuta korapilo bat ino, zuhaitza atera da, ez? Hori, utzune ikusten genuen. Eta hori batetik eta bestetik nahi degulako baita ere kirola eta kirolaria bera jarri erdigunean. Hau entzun da kaso harritu ingo zeate, ez esaten nahi da itorrez. Eta albiztiak eta badaude ba, ez? Baina gaur egun batez ere futbolian, eta hau esaldi oso ona da eta gaizka garitanok esan zian behin, esan zian, Aitor, futbola aitzakia da, futbolaz ez hitzeiteko. Futbola aitzakia da, futbolaz ez hitzeiteko. Eta beste kiroletan ere, ez dakit, bai, lantzen dira ez, baina ez lasai eta patxaraz, eta protagonista, kasu honetan gure Armaila bigarren zenbakionetan Maite harrapatu dugu, eta Maite erdigunean jarri eta Maitekin Ainhoa Lendinez kazetariak, ETV-koak eta bere lagunak, eta elkarrezketa lasai bat, luzia, pausatua, ez? Eta bere erdigunean jarri eta bere kirola erdigunean jarri, ez? Ez da kazetaria protagonista. Ez du inoiz izan behar kazetaria protagonista. Kirola eta kirolaria, eta gaina euskeraz. Eta pixkat hortik hasi ginen, eta, bueno, salto egin dugu piztinara, eta hortze hon Markel piztinan. Eta, bueno, hortxe ez, abentura bat ez. Eta igeriketan zemoz moldatzen zarete? Igeriketan ni gaixo. Kostaldeko naiz, baina gaixo. Ez, eta, bueno, hasi gera, eta hor gabiltza, eta aurre egin nahian, eta ez da erresa. Gogorra dezatea, baina Euskal Herrian euskerazko proiektu bat ateratzea zaila da. Gogorra hori, Euskal Herrian euskerazko proiektu bat ateratzea gogorra da. Hor zerbait ez baiatzen du. Eta pixkat gai hau eta euskera eta kirola eta euskeran erabilera eskasa eta hori dana pixkat dana dago lotuta eta ardurak eta ardura normanak bakarrik handia, edo erakundenak ere bai, edo futbol klubenak ere bai. Zanaet, badago zereina. Baina behar da borondatia, behar da laguntza, behar da gogua, behar da amorez ematia, eta sentitzia, ez dakit, herri honen alde ari gerala, edo herri honen hizkuntzan alde, eta gure dela hizkuntza hori, ez? Eta guk ezpadegu zaitzen bestek ez dutela zaituko, azkenean. Matxalen, iruditzen zaizu kirolak nahikoa egitu den duele euskararen alde? Zaki, neurtzia erresa da, nero zaki nahikoa itzen da bela. Momentu batzen saiatzen dela egiten, bai, gehiago egin alko zebala igual, bai. Gu bera-bera aldetik, nik esaten dut nire esperientzia, bera-beran gehuazenian eta pixkat, zagite estrategia moduan ero, beti pentsau izan dugu, bera-beran hizkuntza beti izan biazala lehengo euskeraz eta gero gaztelaniaz, ez? Eta hori izan biazala transmitu dira zebana, eta hori egiten saiatu ginen. Ustot hori, eta saiatzen ari da, orduan ustot bai izan da, bai konpromesu hori badakala. Goi-mailako taldiak bai, nik uste dute sartzen bazara sare sozialetan eta euren komunikabideetan badakela instituzionalki bi hizkuntzak erabiltzeko, bez? Nik uste dut gehienek beti bi hizkuntzak erabiltzen dituztela, ez? Igual gutxiago pasatzen da goi-mailatik bajatzen zaranean, ez? Jende gehienak bizi daben klub horietan. Klub moduan gehiago egin aldala, ba igual bai, baina
baina uste dut hori erabilera dela azkenean, ez naiz eta klubekein eta garrantzitsua izan, erabilera izan behar dela azkenean oneri bultzara eman biodotana. Kirolarien erabilera gehizena. Hemen gazten aurrenengo saio honetan pixkoa garbi gelditu da, ez? Sare sozialetan ere, ez, hizkuntz politikak aldatzeko beharra ere bai, ez? Hori nola egiten da, nola lortzen da? Sare sozialetan hizkuntz politika horiek aldatzea, ez? Nik uste dut, Politika bat, ez? kontuan dauki bihazule zein zuzentzen zaren, ez? Azkenean, lehen esan duzun modu, merkau batea zuzendu behar da, mundu mailan, euskara utzien ezin da zuen. Baina Euskal Herria zuzentzen baza, Euskaldunei zuzente, euskara erabili behar duzu, ez? Nik uste lehentasun moduen. Oin, zuzendu behar baza, Espainia mailan, gaztelera erabili behar duzu, eta mundu mailan bada, inglesa, o tokatzen da italiera, o segun zer. Orduan, kontuan eukibidea beti zein zuzentzen zoi izan, eta horretara egokitxo, nik uste dut. Ni ados nau, ametxegaz, azkenean, sare soziala direlako hitzaldi bat emotea bezala, ez? Azkenean publiko batera, ez hauz aurrean, ez hauz pantalla baten atzean, baina publiko batera zuzentzen zara. Lehenengo jakin behar duzu, Markelek uste desan dabela, eta zeupe bai, ze publiko dekozun aurrian. Horren arabera, lehentasuna emango dutxazu segurazki hizkuntza batei edo besteari. Hemengo publikoari askotan lehen egiten ziren, ez? Diskursoak eta errepikatu egiten ziren. Karo, hori gazteleraz bakarrik dakitenak edo horientzako fenomeno da, baina euskaldun, bi hizkuntzak edo elebiduna diezen pertsonentzako, nizuzu zer, tontotzat hartzen oso edo zer. Egin dazu gazteleraz, egin dazu euskeraz, bizek ulertzen da, zetako errepikatzen doztezu, ez da? Lehen esan dut berdina, ez, errespetua gaitik, gazteleraz bakarrik dakiena gaitik eta bar, baina ez gara errespetatzen gu, ez? Hori aldatzen joan da, eta sare sozialena berdina, metxeketin bezala, depende ze publiko dekozun, bat erabiltzen duzu, bestie, bizek, igual bat lehenago bestie baino, diskriminazio positiboak, hau bestie ez da. Bueno, jakin behar da, bai, eta karo, horretako beha diego mardozu, nor dekozun aurrien. Guk hemen gaur ez dugu galdetu, baina batek ez daki euskeraz. Baldo inor, euskeraz dakiena? Igual batek ez daki euskeraz, eta gabiz hemen ez dago fenomeno, Osa, aguanteten zabiz, tostaz ulertzen, baina aguantetan zabiz del kopon. Bueno, hemen berez, gaiak eta bar, suposatzen dugulako, hor dagoen jenti dana, baina galdera hori superstatzen dozunean hitzaldi bat ez dakizu ze publiko edo bai, baina galdetu egin behar duzu aurretik. Hori guretzako oso deserosoa da, segu manejetan gara bizetan, baina nahiago bat edo besti erabili ez ibiltzea gaitik galdetzen jentiai, ez? Eta orduan askotan gaztelerara jotzen dugu horregaitik, dinez, gazteleraz danak dakienez, hala, venga, jazta, ez? Eta hori be gatza da jakiten, oso beti sare sozialena da berdin, ez dakizu beste aldean nor dagoen, baina más o menos itzen dozu ideia bat, ez? Zuzen bezu gure dozun, ni gure dotoni, orduan horren arabera, hor, behintzete guk eukin barko gendunekena kontutan da, saiatzea gaztelera hutsez edo italiano hutsez edo ez egiten bakarrik. Hau da, nolabait geure nortasun naiz eta mezu horretan beharren maila baten gelditu edo hirugarren maila baten maila presentzia eduki daiela, ez? Edo hitz bat, edo ez da, azkenean esatea, nik zuretzako menue, zure hizkuntzan tal, baina ni jakin daizun bebai, neure ikurra euskera dela, ez da. Hori zelik, amu bat bebai, ez da gizenak, zuen naiz eta beste hizkuntza bat egin pini, hitz motz bat saltzen mozu euskeraz, zer ete dago, ez? Kuriosia hori, bai zelik, erabilgatu xardun, sare sozial horrek tresna moden erabili bihar geunkez, engantxetako, ez da gizien jantia. Hori adibidez, orantxe tokatu zait, lanagatik handa, Baionako errukbiko jokalari bat, Baiona nesken taldia, lehenbiziko mailan dago, Frantziko elitean, ez? Eta pixka kokatu zaitezte Baionan, iparraldian, han euskeran presentzia, utan urrengua, garbi esan da. Talde hortan, dago Arrosako neska bat, euskalduna, Euskal Herritarra, eta herri hau maite duna gaina, eta gero daude Iruñako neska bat eta Elizondoko bat. Eta beste gainontzeko guztiak, frantziarrak edo iparraldekoa, baina euskeraz ez dakitenak. Nahi neska horrek esan zian, behaiek
hirurak elkartzen dianean, osea, bere iparraldekoa eta bi hegoaldekoak, dena euskaraz egite dutela. Eta berdintzaiela, bestea begira egon, ez egon, arpegi txarra jarri, ez jarri, garbi daukala. Eta beste adibidea jarri zian, entrenatzen, lehen nunbait talde horretan, euskal jokalari euskaldun gehiago zian, eta horren esan zian leheno gauza taktikoak eta salpenak eta dena euskeraz izatezala. Euskeraz. Baina gero taldean euskaldunak gutxitzen joan zian, eta baina esan da bezala 3 daude. Eta torri zaile entrenatzaile bat, frantzikoa, eta ura hasi zen lehenbizko egunean gauza frantzesez esplikatzen, gauza taktikoak eta neska honek taldeanen aurrian, beak esan da, bere hitzadia, nik oiu egin nion entrenatzaileak, euskerak ere presentzia bertzula. Talde honetan euskerak beti izan du presentzia, eta nik badakizuk ez dakizula, baina gutxienez, erdi-zerdi izan behar du. Gutxienez. Eta orduan, berak hartuzun ardura gauza batzuk esplikatzeko euskeraz, eta entrenatzaileak frantzesez. Eta esan zin, eta gaur da eguna, 2 jokalari frantziar hasi dira euskera ikasten. Eta esan zin, ni arronago horretaz. Baionan. Arrogotekoa da. Baionan. Gian guk euskalduna joera badaukagu, ez? Zemat eta kontra handiago, egoera txarrago eduki, gehiago zehatzeka, ez? Indartu eta aurre egite dugu, ez? Aldiz egoera erosotan, pixkat errex akomodatzen gara igual, ez? Baina Baiona batean hori egin baldin badu... Implikazioa, ez? Eibar batean, edo Zumaia batean. Gero aipatu dugu, ez, gaztetxoentzat eta ze garrantzitsua dan izarra konsideratzen dituzten, ispilu konsideratzen dituzten horiek ez erreferente izatea. Eta oso inguru euskaldunean baldin bada, ere bai, baina ez du horren besteainoko eraginik, baina osasunan edo alabesen edo eukitzea futbolariak, edo Jon Ram, golflaria adibidez, ez? Nahi iruditzen zait, Xabi Alonso, gizon proiektzia daukan jendea, mundu mailan ibili dien jende hori, eta Jon Ram ikustea, ez, mundu mailan dagoela golflari onenen artean eta bar, eta euskeraz ez aitzea hoi, golfak ere Euskal Herrian sekulako arrakasta dauka, eta lizentzia asko daude, eta ikustea horrelako izar bat, ez, mundu mailan dagoen onenetakoa, euskeraz eta euskeraren defentsa eginez, eta bere hizkuntza, nahi iruditzen zait, ez dakit, ez, gauza horiek azkenean oso baliagarriak direla, ez. Agian ez da ikusten momentuan ze eragin on izan dezaken, ez? Agian ez du, momentuan ez da neurtzen igual, ez? Baina ikusten luzera begira egundoko inbertzio dela, ez? Aldiz kontrakoa berriz, egundoko galera. Euskaldun bat, euskal jokalari bat, euskaraz hitz egin beharrean, erderaz hitz egitea, hemengo edabide batei, horre daukan, jasu honetan futbolak. Futbola daukan indarrakin da daukan, gizartean daukan eraginakin, ze kalte egiten duen, ez konturatu egiten. Baina hori bai dauz kluben politika. Baita, lehen esan duguna, kluba, erakundiak... Lesaman, 2 komunikabide euskeraz, behintzat diskriminazio positiboa egiten zan, eurek azazten ginen, seguramente antzera, eta gero egongo ziren beste 15-20 bat gazteleraz. Urteten ziren 2. Normalean kriterioa izaten zen bat manejetan dana euskeraz, bestea manejetan dana hizkuntzan, osea gazteleraz. Baina euskeraz manejetan dana, bai manejetan da gazteleraz, elebiduna normalian. Eta egiten zabi esan lehenengo 3 galderak euskeraz, eta gero urrengo galdera, igual zan, ez dakit, Bizkaia Irratikoak egindako galdera berdina gazteleraz. Eta zu erantzuten hori gazteleraz, eta beste 15 Beste 15 gaztelera segidu, ez? Orduan, karo, ikusten da hori, dago ez dakien hor, euskera ez dakien, zen medio hori dabil galdetze, ez dakigu zen medio egin dion galdera, baina bere erantzuna badakigu gaztelera, ez dela, ez da. Hor politika kluak ere, ez dakit, igual Katalunian egiten dana, gaur egun gainera nik uste egin daitekeela, hango eredua, eta uste garitan saiatu zan, eta euskal puntako euskal taldeen artean lortu beharko litzake olako protokolo amankomun bat batez ere medioi begira, ez? Nahi dugu sustatu, bai, diskriminazioa oso ondo dau, baina azkenean zu galdetzen badoztuzu gazteleraz, ni segaitik ez dutxut erantzungo euskeraz, ez? Katalan egiten daben bezala.
eta askotan gazteleraz erantzuten dutzi, Guardiolak eta askotan erantzun dabe katalanez, eta ez da binongo problemarik. Gainera gaur egun dauz itzultzaileak, zuzenean, inkluso mobilak eta egiten dabe, medio batek dekona denbora, gero informazio hori hartu, redakzioara joan, arratsalde normalien goiz eguerdiren hartzen da, baina arratsaldean ja bukatu inbar da lana. Joder, horrek ez deko denborarik nik euskaraz esan dutena itzultzeko, eta bueno, ja, ez dinotut ezebez, galdera naiz eta gazteleraz bada, kasetari horrek berak euskaraz badak, ze asko dauz. Euskaraz dakienak, ez da benak erabiltzen, medioak gazteleraz idatzi edo iten dagoenez, hori klubek ere beste urratz bat emon barra hori uste dut. Azken batean elkar bizitza bat egoteko bi hizkuntzen artean, bizkuntza dire ofizialak, zaitik ez dugu egingo hori, ez da? Bueno, konbertazio elebidunak egongo dire, esan kuadriatan moruen. Baina guk ez badugu proposatzen, hori bai dauzela eroso, ez da? Gu ez gauzan eroso, baina, bueno, ez gauzan jodi dute bai honan bezala, orduen, baina gu proposa bertu ardotxeu beureri, ni bebai gurotein euskeraz, eta zudeko zuz medizioak nik euskeraz esan dutena ulertzeko, idazteko, eta ez da gauza bat gaineraz zuzenean emon beharko. ETB behin dago adibidez aldaketa bat horretan, azpitituloena, adibidez hori, igual izeleik kirolari euskaldun bat, gazteleraz berbetan, baina azpitituloak euskeraz dauz, eta alderantziz. Teleberri bi baten, galdetzen da, ikusten dozu erantzun euskeraz, eta azpitituloa. Gaur egun uste baldintza asko sobeagoak dauzela, behintzat, bizkuntzan artien elkar bizitza normal bat. Informatiboetan ETB politika da, ETB baten bikoiztea gaztelerazko kortea, eta alderantziz ETB bin, hori da gaur egungo bizkat politikak, ETB bin euskerazko adierazpenak azpititulatzea, ez? Hori da bizkat alderantziz. Oin arte galdetzen zotzua lehenengo batian, eta gero lehenengo euskeraz da gero erderaz, ez? Oin igual euskeraz bakarrik erantzun eskero bizetarako erabiltzen da, ez? Gero horra adibidez, claro, kirolari bat edo futbolari bat edo entrenatzaile bat etortzen da Euskal Herriko talde batera, atzerritarra, eta atzerritarra zana, baita espainolar, atzerritarra, ez da euskeraz. Ez da euskalduna eta ez da Euskal Herritarra. Etortzen da, eta nik entzun izan dut. Edabide espainolen, hemen lana egiten duten, hemengoak diran, edo hemen emisorak, edo dena alakoak dauzkaten, edabide horien keja, ea noiz arraio ikasi behar du entrenatzea horrek gazteleraz. Atzerritar, baldin bada, Espainiatik kanpokoa. Ez? Noiz arraio ikasi behar du entrenatzea horrek gazteleraz, prentza horrekoak gazteleraz emateko. Eta gu gaudean. Euskarazko edabidetakoak, eta noiz arraio ikasi behar du euskaraz horrek. Gurekin norbait akordatzen da? Guk, koikilik esan duna, itzuli, erredakziora jun, guk hori aldiro egiten dugu. Aldiro egiten dugu. Eibarren 3 jokalarin kasuan kenduta, 3 euskalduntza, bete ustat? Beste gainontze badanak. Lan hori egun beste guztiek hasi behar dut. Guk beti itzultzen ari gara. Osea, lana doble egiten dugu. Baina gurekin ez da inorra akordatzen. Eta guk Euskal Herrikoak, Euskal Herritan gaude, eta euskaraz egia lanian. Ez? Kasu hortan edabideekin nik arazue beukidot. Nik esan euskaraz egingo dela, jakin de Euskal Herrira zuzentzen dagoela, eta esan ia zea itxik ez duten behar erderaz, badakit eta zea itxik ez Euskal Herriko erdalduneri ia zea itxik ez duten eta esan nik, futboleko entrenatzailea eta atzerritarra bada, arek bere hizkuntza den gitzen ditu, eta subtituletan nire erla bizitzen da ez da arazorik, eta nire zea itxik arazo jarri. Eta zauzten badakitelako hizkuntza horretan, eta ez dutelako egiten, eta ostera Espainiar edabide bati nik erderaz ematen dutzet. Zer bai, baina ni nabil Espainiako gentiari zuzentzen az, da erderaz egin got, ez dugu arazorik, eta inglesez galdetzen mazte, saiatuko da soslan defendatzen, da italian mandago angoi, ondozto dingo, baina alegine. Errespetuan ahora, azkenean. Ni nahi gote euskera, zein. Ze euskaldun edie eta ulertuko da, eta bestelan bat subtitulo batzukin ulertuko da, eta, sosten desetz, eta zarretu talde iban. Oin pixkanaka badi aldatzen, baina, batzarritar da basa, libre zau zela, ez dakizu, eta prest dagoz edo zela egiteko. Euskaldun ezaren ez,
jakin mozu euskeraz, eta herriak jakin behar duzu erderaz, da gainera erabili behar duzu. Horren horre dagoen aldetik pelan asko, geure aldetik dauen moduen, hori da gaina. Ondo dagoela pixkat bultzatzeko bezala ere, bai, ez hizkuntza. Azkenian, iten dezu ez dakinak pixkat ere bai, keskatzea pixkat ikasi behar dula, ez? Azkenian, bestela oso erraskartzen diozu, bueno, bai, hori da, ematen diozu. Hori da, erdeaz ematen diozu, eta bueno, hola pixkat keskatzen da ikasi behar dula ere, bai. Baina hori adibidez, edabide Espainiarrek, Euskal Herrian daudenak, Jaurlaritzagatik eta foru aldundietatik berriak, argiak eta beste edabide euskalduna baino diru laguntza gehiago jasotzen dute urtero euskerazko produktuak, euskerazko urtean 4 lerro idazteagatik. Baina gero, klaro, eta gero medio horrek Asier elkarrezketatzen duenean, Asier egiten dezala euskeraz, eta emantzazu euskeraz honen kortea, edo idatzizazu euskeraz da jarri oso zerbait, zu diru laguntzari jasotzen duzu mordua euskeraz zabaltzeko, ez? Diru ematen da, bale, eta gero nor jarraitzen du, nork egiten du segimentua diru hori benetan horretako erabilidan edo ez, ez? Eta hemen gaudegu Euskal Herrian benetan maite duen edabideak euskera hizkuntza maite duena bultzatu nahian, eta bizirauteko, jode, eske... Eta, bueno, berdin dira, baina, soldatak eta ja... Kastaritza, josu, gaizki dago kastaritza, soldatak eta oso bajua dira, Bai, gu oituta gaude. Eta aurrea. Esan nahez, ardura, hori pasazaio guri goen dala gutxi, Mendilibarren prentzaurreko batean, arrasaten, hori nola, 3 asteo. Eta joan ginen, ETB-ko kazetari bat, eta beste euskalduna neu. Eta gero, 3. kazetari bat zen, Beineko neska hori Leire edo ibiltzena futboleko partietan hemen zehatzen. Eta nik esan nion ETB-koai pixkatola xirikatzeko esan nion. Ingo altzio dana euskeraz. Da, venga, total, gaur aukeraz ikau. Euskaraz iteko mendirik, behar guztu hangoak. Eta bestiak, ETB-koak, jo, estek txarra, eta baina, eske gero ni juten hau zeara, gure etxe santu horta juten hau, eta goitikan, ¿qué? Las preguntas en castellano? Eta nik esan nion brometan, bueno, esan Aitorrek esan dizula euskera zingo dela, eta kulpak Aitorrek botatzia, nagusi horrek. Sin más, txorrada. Eta orduan, izan zen prentzaurrekoa, 20 minutukoa, eta izan zen 17 minutu euskeraz, hola jota pim-pam, guztua. Eta gero, beste 2-3 minutu, Beineko kazetari horrek, gazteleraz, zea dana ez. Eta bueno, etxea jutezea esatezu, behitu, garaipen txiki bat. Bai, ze normalean justu kontrakoa gertatzen da. Horregatik, joaten zara prentsaurreko batetara, eta, lehenengo euskeraz. Eta itxaituzu bi galdera, eta, bueno, erderara, eta 17 erderaz, ez? Eta askotean kortea erderaz botatzen dute. Bai. Askotan, eta euskerazkoa da, kumplitzeko bezala, ez? Hortxe kluba badeko zer egin, azkenean bere etxie da. Emoten dau, prentsaurrekoa dela kasetaria jarri behar dutela politika. Azken baten hori da pasten dana. Eta inkluso kirolariren batera soldartu. Klubak esan behar da, hau neure etxea da eta hemen arauanik ipinten dudaz. Orain klubek, lehen bitu ze botere zeukaten kasetariek, ni adibidez atletikera heldu aurretik, heldu nintzenien usteok klubak jartzen zituela. Beraz, gero, hori da beste historia bat, ez? Depende nor ateratzen dozun, depende zegoeratan dauen, igual kriston titularra moten dutzu, eta momentu ez dakite zelangoa dan, aprobetxa bilen. Eta horrek ez da izan euskara gaitik, baina horrek ekiditzeko klubek esaten dute gaurten daure, hau eta hau. Bueno, zudeko zula behitzeke, baina lehen, kasetariek aukeratzen zuten, nor ateratzen zen, zeure instalakuntza barruko prentzaretora. Gure dugu urtetea hau eta hau. Urten, eta gero, normala ez, politika bera ere, nita mal ez, behintzete euskerako lehenen galdetzen usten dutzegu. Bai hori, kasetarien esku usten da, gure, eta gainera hori, batera batek, bere eskubide osoz, esaten da, ni gurotin
euskeraz, gainera zuek nok eta zuek medizo dana deko zuez nik esaten dutena itzultzeko, zaitik ez dago. No, es que sabes castellano, ya, pero yo me siento más cómodo hablando en euskera, ¿por qué no voy a hablar en euskera? Ez, urratxo hori falta da, ez bakarrik kirolien, atzen nik uste gizartean emon behar dela, baina niko, urte asko da lotunekaz, konbertazio askokaz, profil ezberdineko gentiakin eta nola mantendu, euskararen presentzia eta hor argi dekot behintzat elebidunak garenok eta elebakar bagara edo, euskeraz hobeto, adibidez, amets bera askoz hobeto manejetan da euskeraz gazteleraz baino. Ez badugu guk hori proposatzen, kodigo berri hori, akordio berri hori, inkluso galdetu, zu badakizu euskeraz aurretik, edo zuzenean gu euskera zein esan, me la voy a jugar, venga, a ver, badakizen honek edo ez. Ez badugu gu hori egiten, jaideko gu, azkenean geure berezko ez dakit, niretzako da kriston gaitasuna. Gu uste dut euskaldunek asko respetatzen dugu zela besteak integratzeko, kapaz gara inkluso maite duguna alboratzeko, ez? Baina eskatu barko dutzeko, zer gure etxean dauz. Gu deseroso gauz, bebai, orduan, azkenien, ni elebidunaz, baina zu bebai. Ez igualdeko zun gaitasuna gaiti berbaiteko, baina haitzen duzu, eta euskera, hizkuntza bat ulertzen badozu, zu jakingo duzu, gure badozu praktika edo ez, baina nire itxiztazu, ez da? Hori, baimen hori emoten dau, eskatu inbar dugula, eta eskatu behar da, nik uste dut eskatu behar dugula, eta konturatu behar gara gure esku dagoela, gure esku oso modan dagoela, ez? Egize da, gure esku dago, nik egunero konprobatzen dut, gaur egonaz jurista abokatu bateaz, problema hori zeukana, eta egin dugu elkarrizketa oso elebiduna, batzutan gaztelera gehiago presentzia gehiago dau, beste batzutan euskerak, baina denbora guztien errespetu egaitik, bi hizkuntzak ibili dire hori jantzan. Bakoitzaren autua da bai, baina uste dut guk ezin dutxagula hurei eskatu durek urratxo hori ematea, nahiz eta pentsetan dut gutxiago errespetatzen gaituela guk errespetatzen duguna baino, baina gelditzen bagara hor, euren aldetik seguru ez datorkigula, adibidez lehen esan duten adibide hori, ez? Atletiken bestuari joana, oso adibide bakana esango neuke dela, edo arraroa behitzet, ez? Ulertzen ez daben batek esatie lasai, eta bestela baiz iztazu itzultzaile lana, normalena da, azerrek esan dagoena, oie, boludo, no me toques, y hablan, batzutan hablan kristiano, eta entzun dugu, ez da? Askotan. Nik argi dekot, guk ez badugu lidergo hori hartzen, ez da lagungo. Eta, zentzu horretan gu hemen egotie importantia da, guk igual ez dugu lortuko hori, baina horrek hor dauzenak horre bai lortuko da hori. Eta guk bidea zabaltzen badotzegu, oie, haititetan izetera heltzen bagara, esango, ostra, zeo zerin gendun, zeo zerin gendun. Ez dakit bakarren bate galderaren bat, egin nahi dion hemen dagoen bakarren bati. Bota, dei. Bai, egon zaretenian komentatzen entrenadoren joera eta hori, eta kluba dakan euskerarekiko kompromiso hori, orain nahi zoin dela urte bastante, negoanian eskubaloian jolazten, ez dakit ze pasau zen, esan etzela entrenadoriari, baina zuek entrenadore baziken euskera zen entrenadore gazte bat. Zuek badakizue euskeraz eta klubak esatetzue euskera bultzatzeko. Eta bere erantzuna gaztelera izan zen, sí, a mí cuando me paguen no sé cuánto por hablar en euskera, lo haré, eta orduan nik gelditu nintzen moskia eta olako erantzuna jasotziak. Eta justu inko gora honai zeia hori aztutan ekan ez. Eta Iritze jata oso erantzun txarra ume bateri emoteko, eta ez da bat eredugarria, ez? Respetu falta, azkenien. Begira orain, epaldi horrekin ze pasada futbolia. Idiazabal da Elgoibarren, zea. Ez que gaina azkenean lortu dute gaina, ezer ez gertatzea. Ezer ez da gertatu. Etortzen da epaile bat, hor Espainiako bekaldetik.
ez da gizarta etorria. Etorria, eta arbitroa, eta pitatu du, bale. Hemengo bi talderi esaten die, debekatzen die euskaraz hitz egitea, gaina zigortingo zaituztet euskaraz hitz egite baldin mazu, Eta bi klub horiek salatu dute epailia Gipuzkoako Futbol Federazioan, ez Huelvako Federación Española de Futbolen, Gipuzkoako Futbol Federazioan, eta zein du Gipuzkoako Futbol Federazioak, epailia zigortu ez, eta hemen ez da ezer repasa. Eta hori hemen Euskal Herrian. Horrela daude eta kluba damututa ez dutelako. Anekdota horrekin edo historia horrekin jarraituz, hori horrela da, ezer ez da gertatu, baina aurrez ere zerbait egin genezakeen. Hau da, Iria Zabal eta Elgoi... Bai, ez jokatu, adibidez. Ez jokatu. Hori esan zuten eurek, hori beraiek esan zuten, Bai, hori da. Bai. Ez jabetzea eskubide baten aurrean, giza eskubide baten aurrean hori ukatu eta berdin, ez dakit, horrela futbol zelaira ateratzea, Bai. irakurketa biak daude hor. Bai, dudik ez. Baina agian, babesikan ere ez daukate klubek, ez duten sentituko. Gaur egun, gizartean, euskararen gaia, gizartearentzat, Euskal gizartearentzat euskararen gaia lehentasuna da. Nik esango nuke ez. Ez da inundik gane. Esango nuke gaina. Aitor, oso ondo esan dezu, Euskal Herrian, Euskal proiektu bat ateratzea oso zaila da. Dudik ez. Orain dela bi asteko kontua dira, ikerketa bat, elkarrek agindutako ikerketa. Ze produktu gutxi irakurri ikusten den euskeraz. Duela bi aste irakurri nio Jose Azurmendi, Zegamar filosofo maixuari. Ez garela izan nahi dugun hori. Esaten dugu ez dakiz zer nahi dugun, baina ez garela. Bai, hori da. Bai. Hori hola, esaten duen klub horiek sentituko balute babes bat atzetikan, gizartean euskarak badauka burrukako zea hori lehen garai batean zeukana, eta agian animatuko zian ez jokatzea, ez dakit, agian ez dakit. Beraiek atetu hartzai, ez? Baina, ez da gabe. Bueno, hemen dut Egoi Txurruka, isil-isilik, aspaldiko ia 2 ordutan, eta nik uste dut zerbait esateko ere gogoz izango dela. Egoi Txurruka, Eusko Jaurlaritzak abian jarritako euskal kirolari, hain justu ere euskal kirolarekin, gau elkarrizketak, sare sozialetan eta bat, jartzeko proiektuan aurpegia da. Okerrezpanago bai, egoitz? Maila biharra bera, eta nik uste dut gaur hemen hitz egin eta esan diren guztien labur bilduma bat eskatuko nizukela gustura, eta entzun ere bai. Eskerrik asko Gortarroi etortziagatik, eskerrik asko. Batzuk afatzea juteko gogo aukingo zu, poteura juteko, ez dakit, baina, bizkorre izango da asuntua, bizkorra maituko. Eta, esatia, koik esan dagoan hitz bat, esaldi bat, 3 hitz, gure esku dagoela, ez da? Azkenian gure esku dago, gure hizkuntza bermatzia, gure hizkuntzakin aurrera eruatia. Eta, nik uste oso importantia dela, nire biztan azkenian adibidez, asko esan da moduan, ez dakit, batzuk eredu, ze nivel eta ze niveletan, baina nire kasuen euskeria oso importantia da, bai ikasteko, lanian egoteko danerako ni Maiabin jaio nintzen, Maiabin bizinaz, baina Ibarren jaio nintzen, guraso be amainakoa dira, hemengoa dira, eta, de hecho, Marklekin bikasina ban unizan hemen Ibarren, eta gozada bada, euskeraz aritzia, euskaraz bizitzia, ate mordua zabali dostaz euskeriak, karrera onja minorra be, kirol minorra euskeraz nabilitzen, gabizitzen, ikasle guztizak, eta konturatzen azoin momentuan 26 urtekin, eta ez 16 urtekin, ez 15 urtekin lehen komentatu duzue, DBH-en, ez dakit, inposaketa, ez dakit, puntua da hola, ez da mirakaslin artian, esatia, euskera zinbila da, zeuek, seguramente, entzun duzue askotan bai, LH-ko umiak. Nik uste hori, metodologia hori aldau biharko zala, gukin asko ezaguen funtzionatzen ez da, DBH-en, bastakit 16 urteko nerabeiak ginalako bai, eta, konturatzen za, 26 urtekin, ostras, jode, gure hizkuntza dela,
danerako balixo dagoela azkenian, ezta? Bai Ibarren, bai Maiabin, bai Donostin, Gasteizen, Bilbon, gitxiala geixa erabiltzea hori beste asuntua da. Nik adibidez oin hastien zier Gasteizen hau ikasten, eta bertan daon euskara erabilpena oso txikisa da. Lehen komentatu duzu, ezta? Jo, askotan pasatzen jata, taberna batera jutia, leku batera jutia, beste batera, eta galdetzea, imaginatzen dut zeuei be pasau jatzuela, ezta? Ostia, ze esango dut, euskeraz, erderaz, ulertuko ozta, ez tozta ulertuko, bastakit, duda hori, no? Eta, jodet, baina Euskal Herrixan gauz, tio, hau Sevillan pasatzia, bueno, ulertzen dut, no? Ze esango dutzu, no? Baina, o Bartzelonan, o Madrilen, bueno, lógicamente. Baina, euskeraz, esango dutzu izpadaki? Ez ba, bueno, izpadaki erantzuten dago, ez dakit. Hori pasatzen da, baina kontako zuet, anekdota bat, bueno, Jaina komentado da, bueno, Aitorbe komentado pare bat, kasualidades, oin dela aurreko zapatuen pasau jatan, Bilbon. Joginan taberna batera, eta beste bi lagunekin, eta eskauna ban, bi zerbeza eta pika bat. Andaluziakoa basaz, isa be, iguel ulertuko zu. Kamarerua baldin basa, zerbitzarisa, no? Bueno, tipak entzu ostan, emakumiak, buelta emoeban, eta za ostan, a mi me hablas en castellano. Zapatuen, Martxoak, 2018, Bilbon, Bizkaian, Euskal Herrixan. Wow, imagina un aurpeixa. A mi me hablas en castellano. Baina ez, a mi me hablas en castellano, ez. A mi me hablas en castellano. Rollo hortan, oza, rollo txar baten. Wow, ni momentu baten ez dakit, ostia, igual, ez dakit ze pare bat zerbeza danduaz, eta ez dakit, oine, Galizian nao, ez, Bilbon hau lagunekin, eta zoze hartzen, eta, ostia, hori jasotzia, erantzun hori jasotzia, eta esan hotzan, oie, barkatu, hartu da jun, bueno, esan hotzan, oie, igual egun txar bat sakan, aste txar bat, hilabete txar bat, ez dakit ze pasatzen jakon tipai, baina, bueno, esan hotzan, barkatu, osea, modu honez esan dotzut, errespetua falta barik, espaldin badakizu euskeraz esan, eta nik ez dakat, bueno, por supuesto, erderaz itxeko arazoik ez dakat, eta errepikatzeko, por supuesto, ez da lehenengo aldixa pasau jatana, eta esaten dut, baina, tio, errespetuz, forma honak, gitxienez, geixaz dut eskatzen. Bueno, bigarren erantzun bat egon zan. Imaginau zelakoa, ez dut guztixa esango, porque umetxua bedaz, baina... Esan. Bueno, etapa belarri xapizka, ¿no? Te vas con tu euskera a tomar por el... Bingo, vale? Osa, imaginau, lehenengo erantzunan xokian gero banintzan, ostras, bigarrenakin, eta gainera altuen eza eban, jende guztixan aurrian. Eta, baina, benetan hau pasau aldala, eta nik, nik, lasaixa naz, eta, bueno, gauzak lasaitxasunez hartzen ditut, no? Baina, gonza momentu bat esaten, baina, ke hostias, no? Osea, Bilbon gauz lagunekin zoze hartzen zapatu baten eta olako erantzunak beha aguantatzia, hori normala da? Ez zeuek ez dakiz zingo zinuten. Neu momentu hortan, esan hotzan, mira, me voy a ir, pero que sepas, erderaz esan hotzan, que eres una sinvergüenza. Te lo digo en castellano, no en euskera, para que me entiendas. Baina holan, esan hotzan, eta junen ginen. Guratzetik, bergarako beste tipo bat. Eta, bueno, esagutzen sostan, eta, bueno, txurru, eta kaina erdixalaga eban barran, no? Eta, behan atzetik beste pare bat junzian. Osea, espektakulo lotzagarri bat izan zen, eta hori aguanta biharra tela. Bueno, bat omekan, bukauna ban lana, gaztean, irratixan, eta zena ban, bueno, zozen biada. Ez naman eskau erreklamazio horrizak, porque bete saberzelako hirugarren erantzuna botako eban, por si acaso, eta zena, bueno, lasai hartu, burua hotz, eta ingo bin biharrekoa. Baju nintzen, sare sozialetan, hilo bat Twitterren adibidez idatzi naban, Facebooken bai, Instagramen bai, eta viral bihurtu da. Twitterren 1000 bertsio baino gehiago aukin ditu, Facebooken izan 1000 elkar banatze, eta ontxe goizian pasado ostaz lehenguzniak, Bilbokoa da, oso jatorra eta euskeraz primeran daki. Agertu diala, nire txiuak, dina 4 paperetan imprimauta, taberna hortako atian. Ai Dios. Jendeak ikusteko.
hau ezin dela onartu. Olako jarrerak ezin ditugula onartu. Beran tabernai. Beran tabernai, hor jarri ebi esan. Baina jarrerak ez niriak, nik ondo pordo nintzen. Baina kasu honetan, emakume horren jarrerak osonak ezian, ezta? Eta gero manifa bat egongo da Iruña bai, sortu da, baina ez horren narira, azkenean euskaran historia oso faltaria, no? Baina, euskara bultzatzeko eta hori dana, eta jendeak jakiteko azkenean, ostras, ezin dela onartu, olako injustizia bat. O injustizia batekin topatzen baldin basarie, berdin jata, Ibarren, Bilbon, Donostin, Gasteizen, edozein herritan, berdin jata, ostras, oiukatu, berbain, kontau, azaldu, esplikau, jendiai, ez dakit, elkar banatu, jendiakin berbain, porque ezin dugu aguanta hori, ezin eskua da. Eta zorizonez, oi hartzun handi xauki dau, eta jende askok idatzi dozta. Ez Euskal Herriko jendiak, Kataluniako jendiak bebai, ez dakit, egoraz linguistiko antzerakoa dakagulako bebai, izan alda, eta haiek be sentitzen dira igual katalanaekin be, ez dakit, batzutan, nahiko jodiduta esango dugu, ez da? Gu moduan, zapalduta batzutan. Eta horregatik, pentsau naban, eta ja, bukatzen juteko, horako momentuetan, zein bila da, ez da? Kontau. Ez gelditzu, zurekin, eta azkenean, nibe sortez, bai komunikabideetan lan itzen dut oin momentuan, oin dela 4 urtetik ona, eta horrek beste aukera bat emonten dozta zabaltzeko, ezta? Eta zanaban, hause aukeria eta zabaldun bila dugu. Porque gau niri pasau kosta, baina abisar, Markeli, o Maleni, o Koi, o Ametzi, o Zuri. Espero, zetz. Baina, pixka kontatzeko azkenean alako anekdota bat, ezta? Pasau aldala, baina kontau bihar dela. Eta zetako inaban, eta bukatzen dut. Oi hartzun bat eukitzeko, jabiak be enteratzeko, heldu jakola, sindikatuak eta be hortik sartu dira azkenean. Montado zuan kristona, ez? Gure barik, tio, argian be agertu da. Eta postenaz, baina, listo. Oi hartzun hori eukitzia, helburu batekin. Zetako berriro ez errepikatzeko. Eta listo, jazta, ez nahi geixa, opintai, jartzia, ez, jazta. Oi hartzun eukitzia, eukidau, reperkusio hori, jabia enterau da, jendiak badaki, ze pasatzen dan horrekin. Eta ikastia, seguramente, espero, urrengo zapatuen, juten baldin basari ezeuek, egainak kale hortara, euskeraz eskatzen baldin badozu, erantzun berdina ez izatia, alantzerakoa. Eta bi zerbezak eta pika hori ateratu. Txurru, egun baten Bilbon gauzela, jongo gara trago bat hartzen abez. Eta zeskauko? Bikaina eta pika bat. Zuretzako igual pika bat, berantzako, berri esgontzako, barrentzako. A ber, ze pasatzen dan. Baina, horregatik, no? Ose, injustizien kontra inbila da, berri inbila da, eta... Ez da broma, igualin behar dugu hori, a ber, ze pasetan dan, eta ez zeteko bitu. Zatzenean, lortu aldugu kamisetie geuzek. Pentsetan duguna gu... gelditu bargarela horrega ez dakizer, atzenen, buelta monaldo txego, a ber, ensaio error. Gaur potera jun biharrian Ibarrera, Bilbora jun. Guaz Bilbora, no. Taberna, baina gainera gero, diruen motera gainera, baina, sare sozialetan ikusi, hemen ez dute nango. Baina, jakin daizu, ja izena hori da gitxinekoa, no? Azkenean egoeria da, eta zein bila dugun, egoera horri buelta emoteko, no? Honekin ja bukatzen jungoaz, ja behatzisako 25 gutxi isadia. Eskerrik asko Ibarri gonbita luzatziagatik, eskerrik asko beste kirolari, eliteko kirolari danentzat behai, eskerrak emotia. Hona etortzeko hurbiltziagatik, elerantzako bebai, zeuentzako bebai eskerrak eta eskerrak emotia hurbiltziagatik, interesa, plazatziagatik bebai. Eta hemen egonda, egoratzen ez, eta ja honek bukatzen dut, txapa gexastu ez duaz emongo. Oin dela 12 urte, Ibarreko baskia izan dagoanaz, oinez, porque asteburutan lan adakat eta zinaz etorri, logikamente Ipuruara. Eta etortzen ginean, eta Markel begoten zan hor, 12-13 urtekin egoten ginean armai hortan. Ze politxa zan, ez da, dana batera egoten ginean. Horatzen ez partidu bat, 5 eta utz iraz egin nula, hemen olatu haitzen Ipuruan. Oeoa, Antonio Carmona, entzuten zan Ipurua guztizan. Eta, ze politxa datanak batera gotia, eta hau daia,
bueno, simil bat moduan itxia, ezta, eta honekin bukatzeko, jo, danak batera egoten badin bagaz, danak elkarrekin egoten badin bagaz, futbolian, baina baita gizartean, euskal gizartean, euskal herrixan, oso importantia dan, horrekin aurrera eruatia, eta, bueno, nik uste Aitorrek esan dago moduan bebai, ze importantian kirola eta euskera, no? Eta, bueno, bisak ebauta, zuaitz handi hortan, bakora juteko. Hori izan da guztia, eskerrik asko, eta gorai baraupa,